Ikusi genuen proiektu honekin pauso bat harago jotzeko aukera izango gendula. Goiekik diagnostiko bat egintzun, da azken baten diagnostiko hortatik ateatako premiri erantzuten hasteko modu bat izan dalako. Formakuntza interesgarrik zeudelako eta formakuntza horietatik batez ere nahi guain momentu honetan ondo etorkidana zen tiket baien ingurun, nola aplikatu eta pixkat egunen jarri. Urten zehar formazio plan ezberdinetan parte hartzen ditu geha. Gero nazioartekotze programan ere parte hartzen dugu. Iruditzen zaigu oso baliagarri izan daitekeela parte hartzaileentzat, beste bizio bat hartzeko aukera dutelako eta elkarrengandik ikasteko aukera ere bai. Udal txikiok baliabide falta handia izaten dugu eta guretzat eskualde ikuspegi hau gakoa izan da proiektuekin aurrea jarraitu ahal izateko. Danantzat onuragarri diren gauzak danan artean inezkeo, nik uste eraginkorrago diela. Beti egitzen ditu gauzak amankomunen eta elkarri besteak zeiten nahi dien, da geok zeiten nahi gean, elkar banatzea beti balio handiko izaten da. Merkataritzak, zerbitzuek eta ostalaritzak garrantzi handia dute eta berrabiarazi proiektuarekin garrantzi berezie eman zaio eta indar berezie jarri da hortan. Industriak badu bere ehuna eskualdean eta osa dezagun ehun hori gainantzeko sektorekin ere. Laguntza guztik eskertuta daude, baina balion jartzea bai. Sektore txikiok herri txikitan. Parte hartzaileek oso gustura hartu dute eskaintza hau jaso izana, ondorioz iruditzen zaigu etorkizunerako ere baliagarri izan daitekeela.